Hementxe egun bat gehiago txorienen, gaur martitzena, eta bierrez da oso goxokin gatoz. Txe. Zer? Bio errezeta oso gozo? Nik bat, ekartze dozuk bi edo? Ez nira. Bueno, a ber, oso goxo, mundu osoan dako. Mindutan nagoela, esan nahi dut hasieratik, eta makarroiekin, ume menuarekin, bete, bigarrena gaur Patrik lehenengo aldiz, esan du agian ez duela dazta. Oso sensiblea, barraskilua da, ni ez naz oso barraskiluen laguna, saltza gustatzen jat. Baina eske gaur saltzarik ez da hau, ez, orduan, bueno, usain duingot. Orduan, parka, ez da. Kaixo ongi etorri txorienera gaur, errezeta oso gozo batekin gatoz, eta bigarrena, zigorrek esango dizue, zen moduzkoa. Lehenengo makarroiak, mundu osoantzako, eta gero barraskiluak, gozia daukonantzako. Bakizue, permiso eskatu diola zuzendari, Alberto. Eta dastatu behar dut nik, eta... Alberto, ez que kontratuan daukat. Baina, ikusten duzun bezala, Alberto hori galdetu atzat, Bai, oso profesional, oso onda. Eta lasai, berdin zait, Zuk makarroiak probauko ditzuzu? Baita ere. Nik ez dauka problema, baina, ulertzeko da, barraskilloa badala zerbait, ero, batzu izai gustatzen da. Hori da. Ez da ezer gertatzen, baina makarroia mundu guztuari gustatzen zaizkio. Bai, eta kasu honetan izango die oiasko errearekin, kontako zelan. Labeko erretilu baten, 2 tipula, 4 tomate berakatza eta oiaskoa jarriko, olixua gatza eta ardotxuri xabota, eta 80 minutuan erreko ditugu 200 gradutara. Sardagin baten, gero, irugiarra kosinauko eta gorrituta dauenean, tipula eta 2 berakatzale gehitxuko eta kosinauko ditugu. Pasta egosten jarriko, tomatia bai gehitxu saltzara eta kotzinatzen utzi. Laberatutako janarixa atara ingo, baraskisak birrindu, oiaskoa desegin, eta tomate irugiar saltzei botakotzau. Pastakin nahasi, gero labeko erretilu baten jarriko parmesano gaztaz, eta gurin apurtxo batekin 5 minutun erreko, 250 gradutara. Eta listo, egongo da, saltza izango da potentia. Bidelietan nahi baduzu, placer bakarrarekin gaur egiten du saioat, ez da ezer gertatzen, nik itxura oso onartzen diot honi. Bai, ez da. Eta, nik egia da, gaur, barraskilloak erauntara probatzeko gogoa baneukala, burginon erara ingo ditugu, eta gaur oskoletik atara, eta hori dana, baina, gabonetan desente jantitut, orduan gaur gabe geratzen banaiz berdin zait. Berdin jatzo? Ez. Nik probatzea gustatzen zait. Barraskilua gustatzen jako nahi? Baina zuk esan duzuna, Patri, zenba jenteri entzun dut. Ni barraskilua ez, ni saltza gustatzen zait. Niri saltza gustatzen gato, gixak entaolan bustitzia. Jente askori. Horregatik? Hombre, nola ez? Urdaia espikoa, txoixua, urdaia, bizkaitar saltza, tomate saltza, dana dauka. Zein ez zaio gustatuko hori ba? Ustaet, goxua da. Hombre, hoxia bai ez. Baina ezka hor, barraskilloen saltzan bere trukoa dauka baita, barraskilloa beraiek ere ematen diote bere zaporea, ez? Eta, egia da gure etxean oso barraskillo salea garela, baina, barraskillo kontuak eroko utziko ditugu, eta bai makarroia. Oiaskoak ingatoz, behitxu zerako, gimnasiora joan da, ikusten da zerako iztertzarrak? Bai, izterrak, bai, izterrak. Potente, Bai, potente da, bai. Makarroiak klasiko handi bat, batez ere jatetxeetan, umen menuan ere, beti egia da joten bazara jatetxeetara talan, aukera, umeentzako aukera, ez dira izaten espagetiak. Izaten dira makarroiak. Bai. Normalean ia beti dira makarroiak segatik. Espagetia badira, umea txikia bada, mosten ibili behar da, batzuk ez dakite bilduta jaten, eta makarroiak ordea bakarri da. Hor gurasoak ez dute zertan parte hartu behar, bakarri da, sardezkarekin sartu, klak, eta jan. Eta azkenean, kontutan izan da, espagetiak eta makarroia pasta berdina dela, itxura ezberdina daukate, bestela berdina da, aukeran, nik uste buruko minik gero, ez da, hor erreste aldera gauzak gero, makarroiak eskaintzen dituzte gehiago. Eta beti izaten da, guraso naizen aldetik, hainbat aldiz eskaini ideate jatetxetan, bai, umendako nahi baduzue, badaude eta ez, gure umeak guk jaten dugun berdina jango dute. Eta hori egia da guretzako, baina horako umientzako menutan beti. Pasta, tomatiakin, gazta, aragisa asko, hamburguesak. Paparra, xolomoa, zerbait, eta gero postrerako izoskiak, normalean lehenengo eskaintza beti izoskiak izaten dira. Horregatik, heldu askorita bebai, nik esakutzen ditut, heldu batzuk, apurtxo bat, arrarotxua diena jateko, eta bakarrik gustatzen jakela, umien menua. Eta
Joia, daukagu, adin batekin, horrelakoa. bai, ume menutan da aditua dana? Bai, berak gustora jango luke, ume menua, eta egia da, bere etxean umeak ere, azkenean hemen askotan esaten duguna, ez? Umeak ze jaten dute, etxean ikusten dutena, ez? Baina gero jaten dau, bihartzen da jatera ez dakit. Ez. Baina batzuk ero lentejak edo, ez? Ez, dislista gustatzen zaizkio, baina beste gauzatzuk, ez da behartzen bere burua umea jantzen, eta egia da, bere umea nahiko txarra direla jaten, eta normala da, ez? Ikuste dituzu nola jaten duen gurasoa, egia da bere bikoteak oso ondo jaten du, eta nik esaten duzu, honekin atera zinean, gero jatetxetan doble jan alizateko. Naita. Hori trukua. Oso jatu nona. Baina, esan dagoa, makarroiak danok umen menuarekin erlazionatzen dugu, normalean beti tomatea eta txorixoarekin, hola izaten da, naiz eta, egumaten itzen duen horren inguruan ez, pastaren formaren arabera, jaki batzuekin hobeagoa dira, ero beste batzuekin, ez? Orduan makarroiak eta, holako atal pusketak eta eskartzen dira, txorixoa pixka txikia, ero boloinesa, ero zeparruan sartzen da, eta orduan, betea jaten duzu, eta horrelako gauzekin ondo eratzen da, baina, esan dagoa, makarroiak edozerekin, kosuak eta mundu, ia mundu guztiari gustatzen. Eta hau izango da, makarroia tomatiakin beti jan izan duguna, baina, apurtxo bat 2.0 edo apurtxo bat aldatuta, azkenean badauka oiasko errea, dauka tomatia, tipula, irugiarra, izango da oso goxua. Hementxe jarri ditut 2 oiasko izter haundi, jarri ditut 3 tomate, tipula, eta hemen berakatza erditxik moztuta. Ontxe honei, oliba eskuzabala, gero jarriko gatza eta piperbeltza, eta honei bebai jarri betzat ardo txurixa. Hola, ardo txurixa apurtxo bat gainetik. Labera sartzen duzuen edozer, aragiak edo lakoa likido bat izan behar du. Ez bakarrik olioarekin. Ur txorrotada bat, ardo txuria, txakolina, sagardoa. Eta piperbeltza? Nahi duzuena. Bota duzue beti likido bat. Izan arrain zein aragi. Behar du, horrezetasun puntu bat behar du. Eta errezeta honekin, denboria bie da, baina ez da denboria lanian ibili bizarien hau da. 80 minutu die, ordu terdi laban 200 gradutara, 220 laban arabera, eta gero, hori itxendozue, imaginau, gabien, edo goixien, eta gero ja, osten danean, aragia desegiteko momentuan dauenean, hor bai preste egongo dela. Hau, labara, esan dakoa, ordu terdi. Hemen pastaren makarroian inguruan hitz egiten, atzo nola fideoekin, azaltzen ibili ginen, nola txinatarrek eta hori, julen da italiarren aldekoa. Berak esaten du, txinatarrek ez italiarrak, hor, nola esaten da, badago teori hori, nola Marco Polo, etorri zanean Veneziara, 1982 urtean, makarroia, gero handik ekarri zituela eta ez da izer, eta nola, bi mende lehenago, bazauden Sizilian ero pastarekin egindako errezetaren bat, baina Julen, guk, 4.000 urte Kristo aurretik ja euskago, hor, non, Txinan pasta jaten zala orduan, zerbait hobea bilatu beharko duzu, ze oraingoz txinatarrak irabazten du, sortan. Zu bera zabe txinatarren aldekoa. Bueno, ez dakit. Hemen da hon idatzia da, 12. mendeko, 11. mendean, badaukate Sizilian zerbait zegoela. 11. mendea eta bestea da 4.000 urte Kristo aurretik. Bitu, ninaz, ikusi zuen Eurovisioko festivala, ninaz horren antzerakoa. Aldameniko herrialdiei beti 12 puntu da, beti 10 puntu da, beti arrazoia. Berez, ni Txina eta Italia artean, Italia hurbilau, berez, Italiara egon gotzat arrazoia. Txinatarrako zaskarra dira, kontuz txinatarrakin, Urrin dauz baina. Ja, baina asko dira. Urrin dauz. Gaur egon ez dago distantzide, patria ordu batzu, besterik ez dira. Hemendik Txinara egazkinean da, hemendik Italiara kotxean jutean moduan antzekoa. Txinan bizi izan dakoena, eta Italian ez, beraz... Eta Txinan zen moduz? Oso gustora. Nien itzan ez nahi sekulago, baina bikote egon zan da... Bitxu, pero txiko bat emoten da honek. Bai, onjoa, perretxuko bari, bai, onjo beltza menola ipurdia olantxak, gero txapela fintxoa. Bueno, zaporia oliba-olioana, eta ontxe bai, irugiarrana aukiko dau. Bitxartian, hau txigortzen dan bitartian, joango gara tipula mosten, eta hemen ingo, tipula, tomatia, berakatza,
eta irugiarra alegia. Beraz izango da, holan oinarri xapulat, amatritxiana saltzakoa. Zein da hori? Amatritxiana saltza da, tomatia irugiarra. Sekula entzun gabe negoen. Ba, oso goxua. Nik txorienen, ez daten amatritxianari. Amatritxiana ez da Uiene, salto inozta, tapia mesedez? Eunez. Tapia, berez, teorian ostaleitzen zaten da, frigitzen zerbait ez da inoiz Ja, jarri. baina, bueno, salto indozta. Bueno, moitxu, lantziza, eta distantziak. Hau da, a ver, kipula moztu duzu. Lehengunean betxo, kipula ninguna zenbat aldiz entzun du, ez kipulakin negarrez egiteko zerri ez da nien behar, o nola behar da, beti lehengo eta ben, txikiak horra arazoa daukau. Txikiak eta maila altua bada, kipularen lurrunak bai ero bai gure begitara jungo dira normalean. Ia beti. Trukoak badaude noski. Lehena, laban zorrotz bat ibiltzea. Gero eta laban zorrotza hobeto, ze gero eta hobeto moztuko du kipula, eta hortik lurrunik ez da saltoen. Ondo zorroztuta badago laban bat, ez du saltore egiten lurrunak, eta negarrik ez du egiten. Beste bat, badago hemen aipatu izan duguna, batzuk egiten dute, 20 minutu lehenago ero hartu, eta izozgailuan sartu, orduan kipularen barruko likidoak pixka bat isostu egiten dira, orduan lurrunik ez da taratzen. Batzuk igeritzeko betaurrekoak horre. Horrek ez du balio zertarako, hori bai, balio du, baina zer ingo zu. Hemen, labanen eta artean holan betaurreko batzu jarri? No. Patre, ez. Eta gero hiek igerilekurako joan, erabili? Ez hori da broma tanta holan, ez? Are, askotan hor bazegoen beste bat, kipula buruan jartzen baduzu, erdia, ez duzu lan egar egiten. Bai, zera? Bai, horre teoria zein da. Jente asko mozten dauenean horrela dago. Zuk kipula buruan badaukazu, arte zego marduzu nahi eta nahi ez. Orduan zure begiak ez daude ona begira. Orduan, hori da, zentzu kontu bat, baina esan dago, normalean, labana zorrotza baldin badago ondo, eta beti moztu inbarra ez. Koiti bera holan bultza egin da ez. Moztu, mugimendu bat egon behar da, bai aurrera, ero bai atzera. Eta horrekin, lurru gutxego. Hala ere, kipula jakintzazue, aktoreek eta erabiltzen dutela, negarre egin behar diren eta horlako estenetan da, kipulan da sustantzio bat erabiltzen dela, horlako ez da begin azpian ematen dela. Horlako tantaka batzuk edo? Bai, ez da, uste dut horlako hemen azpian ematen dela pixka, eta horlako pomantzeko bat, eta horrekin, negarra egiten dozu. Eta kipula egia da, nola aldatzen den kipulak negarra egitetik, negarra arazi egitetik guri, behin kozinatzen duzgunean, da hemen, bere, hemen egoten den beroarekin, zer parte da, karamelatu egiten dela. Eta zerbait gozoa bihurtzen den, ze transformazio lortzen den hor kipulak egitea, zerbait, esan dezagun, bizia, mikatza edo dan hortatik, hor gozatzen badu pixat sartai batean olioekin da, ze gauza gozoa bilakatzen den. Nik, behitxo, basauen holan inkesta bat, Espainia mailan, eta esaten zabien, zezan holan ezinbestekoa zure sukaldian, olixua eta akatzaz aparte, Zezan holan osagai bat, isa egunero erabiltzen zinuna. Eta zen holan, porrua, tipula edo berakatza. Eta jende geixenak, esaten zaren geixau berakatza tipula baino, eta nik igual tipula geixau berakatza baino, Nik automatiki beti erosketak ikera noanean, 3 gauza beratzen ditut, beti. Eskerreko baldan, baratxuria badauzen, goian dauzkat. Eta atzean, armairu batean, ilunetan aldala, beti aldala, oskailuan nik ez du gomendatzen, baina ilunetan, armairu batean eta toki fresko batean, kipulak eta patatak. Ni batera dauzkat, olako tzara handi badaukat, eta kipulak eta patatak. Eta horrek hirurak beti behiratzen ditut. Horrek gauza die beti gehi esnea. Esnea gure txian ere, bai, desente eratzen dela. Eta horrek lau gauzak, bai, sekatza normalen beti, luze eukitazu, olioa bai izaten dut, normalean erosten duanean olan garrafakoa erosten dut, 5 litrokoa erolan, eta horrek izaten ditut. Baina besteak horrek beti nahi eta nahi ez behiratu behar diren gauzak. Jogurrak ere behitzen ditut, ze gehiago naholan beti behiratu beharrekoa, gozaltzeko gauzak edo lan, aldatzen goten naizela. Ogixak eta ez? Ogisa txigort, baten bate goten da, frutu lehorrak, bebai gustatzen zaikiu, ze azkenean... Baina horre ezinbestekuak bi aukeratu bitxosue, zerrenda zabizeitzen erosketakoa. Esan dut, erosketan beti behiratzen ditudanak. Bi egotekotan, kipula eta berakatza. Gehi olio, eta gatza, noski. Horre. Porrua baino gehiago, oza, tipula... Bai, porru gabe ni egonan naiz. Kipula gabez. Ni kipula gabez. Eta hor ja, oin etorriko gara, kipula familiarekin.
Daukagu kipula, ero tipula, hemen, gaur erabiltzen duna. Gero freskuan, tipulina. Ez tipuleta, parkatu. Tipuleta. Tipulina da berde fin hori da tipulina. Tipulatxa da txalota o xalota esaten dana, txiki horiek marroiak. Hori bada tipulan eta berakatzan arteko... Olen guzua bien arteko nasketa, pero badauka bien ikutua pixatu. Hori esaten da. Bai. Gero, dego berakatza bai, familikoa dela. Bai. Gero basa baratxuria, hori basa tipula dagoen moduan. Porrua ere familikoa da. Eta hortik, sorgin baratxuria ez dut ezagutzenik, sorgina batean bat ezautzen dut. Baina sorgin baratxuria ez. Ez da unida batik esango honek ez? Ez noski mesez, nula esango torizu batik patri mesez. Eta hori, hori die familikoak, eta egia da, gure etxeetan, Euskal Sukaldaritzan behintzat, harrera haundia eta nahi eta nahi ez egoten diren gauzak. Zigor, ebentxe, tipula eta irugiarra, eta ontsa ingo duguna da, saltza prestatzen joan, tomatiakin, ebentxe hauka tomate birrindua, eta gero lusatuko gehiago, tomate naturalakin, eta ingo duguna da, tomate birrindua, baina etxienen jakoa. Oso ondo. Horretako. Eta bizango da, saltza, eta ero oiaskoa jungo da mamurtuta. Oiaskoa herria, bai, hori da. Ontxe, tomatia birrintzen dutenean, oiaskoa labatik atarako, edo, olako trampatxo bat engot. Eskontatu da. Ez, baina ez, klaro, gaita bar minutu esan dut egon bezala labian da. Esango, itxaingo dugu men, Patrika bai, eta tomate saltza bardin. Ez da sinistuko. Utzi tomate saltza hemen 5 minutu. A ber, guk hemen badauzkago arago batzuk, Zerbaitek, 10 minutu ero barbait joro labean egiten, 10 minutu, 10 itxeo egiten dugu. Hortik aurrerakoa, gure lan taldeak kobratzen dutenakin, orduagatik, ezin da, ez, hauek asko kobratzen dute. Karo, ezin gara hemen egon... Ez que, oin ere, fitxatu duten azia, oninetako ekartzen dizkidute. ETV-ko kamera eta audioteknikari hoberenak txorienen daude. Onenak, denak. Eta ez daude hemen guk exigitzen dudulako, baizik eta hemen jaten ematen diegulako. Beraiek eskatzen dute, noski, normala moduan, ez da berdina guri hemen kozinatzen egotea, eta bera jate hemen iten dana, ero gaur eguna horrek usten, gerrate bat ez dakit nun. Pentsatzen den konpainiagatik, zala, ez janarixagatik. Baita, hori ere. Nola ez tira etorri oberenak. Hemen, oberenak gu kontratuan dazkau, ETV-ko kamera oberenak, teknikari oberenak, denak ona direla, txurina. Mesedez. Hoixe bai, eta guk kontratuz bai daukagu, erresta onenak egin biditxugula, horregatxia hasiko dugu, tomate saltza hor utziko, apurtxe bat kosinatzen, eta bitxartian engou, pasta egosi, beraz, hementxe daukau. Kasola bat urakin, ur gehiago botakotzau, berotzen utziko, eta bero-bero dauenean, pasta botakou, 10 minututxo. Oso ondo. Hementxe, eta, ontxe... Zigorrik igual nahi dago azafata lanak egin edo. Zeba, zein bada. Hoi esku ekarri. Telebizaren magia. Nabaritu da, zerbait jo... Uste baietz. Ez. Hartuko dio puntua, bai, holako zerbait da. Bai. Txan! Eta, hemen txera euskau, betxu, oiaskuak, oiasko izterrak, ontsain bidagu hau, aragia hau desegin, baina bitxartien dauzka hau barazkixak, tipula, tomatia, da hori ingo dauna da, hemen birrindu. Oso ondo. Hori, zu gueltak emoten joen. Bai, nizain ingotzut, ura eta tomate saltzemen eginen ari gana. Eta uran kontua, tamales, notezi txar batekin, eroze egia da, azken urteotan lehortearen kontua, gero zangote aldaketa klimatiko ez dagoela, baina, nabaritzen da gero eta gehiago, eta, hor dauzkagu gure lagun katalanak, ez da izen bat, hilabete daudela tokiak, bi urte euriri bota ez duena, eta, legunean, otzaia hasieran ero izan zen, hau, Xabier Iturriotz, zapatari, honek Euskadi goizean goiz hitz egiten du, uste dut, asteazkenetan, argi ibili zaioan, hori eguraldian inguruan da hitz egiten du, eta esan zuen Katalunian egon zala, otzaia hasieran eta 25 gradu izan zituztela. Hori ez da normala. 25 gradu otzaia hasieran, astakerioa da, eta, esan dakoa, Katalunian oin hasi dira, ja, ur murriziketekin hasi behar dira, hor, proportzio moduan esan dute, lehenkotak igerilekuak eta ez betetzea toki batzuetan, hor kanpinetan da araua jarriko dituzela. Neurri batzuk hartu. Bai. Sigor, hemen itxu hartu dut tomatia.
hementxe tipula, eta bai, berakatza sartu dut hemen erditxik, orduan hau, holaxe. Zapaldu eta ataratzen da, berakatzak daukan aragi dana. Niko 25 badu, hauk nitxun Fuerteventuran baina Katalunian, ez da bape normala. Ez da, baina kontua da gehien bat, noizean behin bero itea, ulertzeko da, baina kontua da, hango urtegiak, Euskal Herriko urtegiak oin bertan daude, 180 gutxi gora behera. Hangoak 116an daude. 120tik bera. Eta orduan, ja, hasi dira, murrizketak aldea inguru batzuetan, gutxi gora bera, eguneko pertsonako 200 litrotan utzi behar dute ur konsumoa, erabiltzeko, aukera. Eta nik horregiana beti kanparaketa egiten dut, nire autokarabana daukan deposito urena, 150 litrokoa da. Eta guk egia da, hango ura ez duela eraten, baina bai ikin gara dutxatu eta gauzak garbitu eta kozinatu egiten dut ur horrekin. Eta 3 egunero irauten dizkit ur horrek, 150 litro. Orduan, 200 litro pertsonako ere, gaur egun hori, zenbat gastatzen du? Horne, estadistika bat, Alberto, atara gaur egun Euskal Herrian pertsonako zenbat litro erabiltzen ditugun egunean. Ostra, 200 litrora murriztu, esan dute, murriztu inbar dugu, 200 litrora egunean. Eta, hori nik, konparaketa horrekin, autokarabanan, 150 litroak, 3 egunero irauten didate. Eta orduan etxean zenbat gastatzen du. Egia da jendea, hortza garbitzen gaudenean ero, txorrota zabalik. Harrikoa egin gaudenean beha, txorrota zabalik. Etxo, nio, amorru pila bat emate dozta, batzuk itxen dago ura berua ataratzeko, edo itxuri daukie, bitxu, jartzeo txorrota piztuta, eta hortik gauzak egiten juten egitaldean. Eta igual uste dabe, 5-6 minutu hori da, denbora galtze bat, izugarri xetan eri amorru pila bat emate dozta, hori igual kuadrian da joaten garenean, ez dakit, pixua elkarban atzera, udan, imaginau. Eta hori txenaren jendiai, emate dozta, hori amorrua, baina ze da, bitxu, nire txian beti esan izan da. Gaztau inbiar bada, gaztau, baina bota ez. Hemen txe barkatu, igor, errezetiak egin goi esapurtxo bat bakarrik, baraskixak egin ditut birrindu, eta oiaskua apurtxo bat desegin. Gero saltzakin nahaztuko dugu, pastaen, eta dana labera gaztakin. Hori da, bai. Oso ondo, gaina oiaskoaren zapore guztiarekin, hori da. Bikaina. Alberto jarri dizkite estadizkitikak, eta, hemen peninsulan Euskal Herria omen da, ur gutxien gastatzen duguna pertsonako, 100 litro eskaz, eta, hemen hori, Euskadi da Nafarroan artean 110 litro eguneko. Orduan, suposatzen, bero gehiago egiten duen lekuetan, ero jentea freskatzeko gehiago dutxatuko dira, ero gehiago erango dute, egarri gehiago akiko da, azkenia. Eta zenbat litro eraten da behur egunean. Ja, igual eratianak ez dauka... Eratianak ez dauka zentzu askorik, ez. Oso kultarola da, bai. Ureztatzeko erabiliko da, kontua da nik uste dut hor juten dala ura, ureztatzeko kontuetan, ez? Bestela, baratzak eta ur gehiago behar dute, eta orduan... kontua da, lehortea inoiz baino, aurtengo Euskal Herrian, bero iten da aurtengo neguan, Kontua da bai, pasta sartu bidegula. Duk hemen ura, zenbat esan daue, biztanleko Euskal Herrixan? 98. 98. Litro gutxi hora era. Bada, Egunean, 1 litro, kontutan izan da, gero ikustitxuzu reportaiak Afrikakoak eta nola juten dian, ez? Egunero lako balde batekin, ero urbila, eta horrekin bi baldekadakin, hau da, 10 litro, ero 20 litrokin eguneko aiten duten etxekoena, gaizki ohituta gaude, hemen txorrota hartu eta zeituan ura eskura daukau, eta zuk esan duzuna. Oitxura kontua. Eta oitxura txarrak, hori, eskolan da umei da erakusten diete, hortze garbitu behar dituztenean, ero, zuk esan dut, dutxara sartzen naiz, bai jartzen dut, dutxako txorrota hormara begira, eta horra aurrena hanka holan sartzen dut, hanka da termometroa, eta epeldua da, barrura sartzen naiz, eta nik egia da oso askar dutxatzen naiz. Nik etxean kalkula daukatin da, 3 minutuan ero dutxautan. Betxu, guk daukagu olako esaldi bat, etxean Denisek eta Bixok esaten dugula Veneziako dutxa. Eta Veneziako dutxa, bere gurasuek esan da beze, joan ziren behin Veneziara apartamentu txiki batera bostok. Eure die, 3 nahi, eta gurasuak. Eta, karo, zan, komun bakarra, 5 pertsonan dako. Eta, bakizu, turismoan eta atarabizien, eskursinuak itxen, eta orduan bere amak esaten zauen,
venga, dutxa askarra, eta gero, horrez gero, geratu zen, Veneziako dutxa. Ze, bueno, nire zenarren eitzian, dutxak hartze dituzte, lasaitxo. Eta hor ematen dabe denbora desente, orduan, beti, nire amaginarrebak, beti izaten dugu, Veneziako dutxa, mesedez. Bai. Guk etxean, nik nire bikotean lehen dutxa luzea egite zituen, da baina, nik bronka botatzen diotan, baina, Bronka botatzen zezu. Bai, a ber, dutxa zer da? Berak onartzen du, gustatzen zaiola urberotan goxo egotea, keto plantau, ni urduri jartzen. Hartu dutxa da, busti, behin bustita zaudena, itzali dutxa. Jaboia eman, ondo igurtzi dana, alde guztik. Goian, behian, ez da izan. Ura emon, kendu jaboia, eta kanpora. Bagizun aldogun ura aurreztu? Nun. Hainbeste katxarrerisa ez zikintzen. Zuk hori ikusten dituzu errezeta batzuk, one pot errezetak, eta izaten di katilu bardinen itxia dana. Bai. Eta hemen askotan erabiltzen duzu birringailua, hau bestia, alabeko erretilu bat bestia. Nik olako, hau errezeta, honen berdina inda daukat, makarroiak ona bota, eta saldarekin bustia, eta azkenen fideua bat ingo bazenu moduan. Horrekin, ur pixatekin busti, eta ur hortan egosten dira. Hortan, kasu lau, kanpora. Hemen txe, gure saltza, tomatiakin, barazki herriak birrinduak, oiasko herria bebai holan desegin ja, eta gogoratu honek beste tomate saltzak, saukala bebai, hor, irugiarra, eta tomatia, tipula, zelan dau, saltzia. Gozua, oiaskon zapore guztia duka, gaina hor baratxuriak ipula, tomatea tartean, Bene, ze ona, behitxu zelako krematxu, honek ez dauka esnegairik, ez dauka esnekirik. Ez ditu barrazkiloak ingo, jango du bakarri, lasai. Ni honekin gaia 200 gramo pasta inditxut. Pasta ino dauenien etorriko gara, bisak nahazten, labeko erretilu baten jarten, gazta birrintzen gainetik, eta azkenengo 5 minututan, emongo txabolan errealdi potente bat. Pasta egositxa, bere puntuan, saltzia bebai hor dabil zu motelian momentuz, eta ingo duguna da iragazi, nahasi saltzakin, eta esandakoa. Gaztaz estali. Gazta ondo. Beldur gabe. Eskuzabala. Bueno, hemen, gai moduan oin nik katuen elikaduran inguruan nator. Ze ona. A ber, egia, lehorte kontuetan katua bakizu gura oso gutxi eraten dutela, pixka lengunen ardia eta untzetat eitziten nuen hauek jaten duten ostoetatik eta hartzen dutela bakarrik azkenean ura, ez? Katuak ere, ur inguruan askotan ez dituzu ikusiko, eta, enekin da, ekialde hurbileko basamortuetatik eta torrela jatorriz katua, hori enekien. Basamortutan ura. Horretik, baina, bero ondo eramaten duen animali bada, eta hori bai, ez da txakurra moduan, txakurrak oro jalea dira, esan genezake, katuak ez, bere hortzagatik eta gaina dituen hortzagatik, aragi jalea da, esnea eta hola hartzen dute, gustora asko, eman ezkero, baina egia da, katuak jan, pentsua behaten dute, baina pentsua hori euskalo suposatzen dut, aragien... Lehorra ematen da, baina batzuk etxen dago errak janari esiak latatan eta etorten dienak. Horrek aragi jatorriko izango da, nahi dut esan, txakurrak eta barazkiak eta gura amanien da txakurra idakuk egiten, ero nik txakurra neukanean, egiten nuen arrozari botatzen izkion barazkiak eta botatzen izkion gero ez zurdurak animali ezberdinenak eta hori ematen nion, eta jaten zuen txakurrak dena. Katuak horretan mikuagoa dira, eta azenarioak eta ilarraketan utziko ditu. Nire txakurrak ere ilarrakan ustez ditun. Lagun batzuk katuekin, eta igual marka bat, janari marka bat, pia gustatzen jake, hori igual 3 hilabetetan jaten dabe pia bat, eta egun batetik bestera, hori ez da jaten. Hor, katuekin ura esaten dute, edozin ura ez dutela. Oso exigentia die, Ura edozin ez dute hartzen, pixkatu zaitxarrero dauka, ez dutela edozin urre eraten txakatuekin. Hori, nire txakurra bai, urandako temperatura, eta igual ura egondanean hori, ezakit, lagu ordu edo, ustetakako ura... Esan ikeizu, ez? Grifotik atara, ez, baina ez dago eratin, gero, ataratzetazu bat freskua, eta... Zuen etxean ere 200 litro azkenian, normala. Txakurran errua. Egia da, txakurrak hortan egia da, eta inibitzen lehen basotik eta edozen potzutan txakurra berua egiten bazuen, sartu, lehen gotain potzuan sartu, ondo beratzen da on bitartean, pla,
ura eraten ibiltzen zela, bueno, katua beti, niko, moko finagoa dira, eta beraien hortzak egia da ikusi eta, badira, aragi jale baten hortzak, eta, hori, egia da, katunak gero eta gehiago, jende gehiago hori entzuten nahi nez, etxean katua dauzkatela. Zu zara oso katun laguna? Sin más, ez dakit, nik katuan ni neuke nuke izango etxean, eta guk katuak etxean beti ezagutu ditugu, baserrian, hoxe, beti 3-4 katu, arratoiak eta horra, zuela. Horrek elikadura fina, bai, baserriko katuek. Bueno, ondo etortzen zen. Eta horretarako, eta beti, hori, katarra noizian behin hartu, martxa, hortik ibiliko zen parrandan, Ausoko beste baserritako beste katamekin da burrukan da, handik hilabetera horre iristen zen, argal, jota zaurikin da burrukain da beste katar guztiekin, eta geroan rekuperatu eta berriro, martxa! Bueno, ez dakit katuek ze jango dauen, baina txorieneko bi katu honek, bi katu beltz honek, pasta makarroiekin. Hau, labaradoia, gaztaz estali, 5 minutu 250 gradura, titau. Gure katutxoa neiko mikua da eta barraskilloak ez ditu jango. Pi. Ui, ere. Makarroiak. Zepero. Boa, zeitxura. Galanta, Hauka, bueno. Alberto, zema minutu falta zizkiu, nahi dut esan, bete aldu zailo guztia hau jaten, Bai, honen ostian nik barraskiorik ez dugura, Zeba? Hor dauz, bikatain izkizu zura aurrera. Claro, beti gozaelako, Hore, erromatar garaian eta erromatarrek eramaten zabien, holan, suerte hona ematen zaben oskola holan koiare moruan. Barraskioena? Bai, hori bai. Baina barraskio beraiek, ez ditu zulako probatu, baina, galdera betikoa. Probatu duzu zinioiz? Bai. Bale. Hementxe gure pasta, oiasko errearekin. Osondo. Buenoko, hau... Iepi. Hala, hau bai bero gongo da, Bai, itxura... Putz. Zemat, 200 piku. 250. Bueno, hortik itxemozu. Bien bitartean, katu sarrenak, sarrenetakoa, bizit mundu honetan, 34 urte hartu zituen. Bai. Eta gauza bat, ez dauzkate 7 bizitza, Erortzen direnean, bai, erortzen direla hankekin da, baina nire hilo bat eharre badauka ikatz. Bai. Ze koloretako da ikatz? Burdina, beltza... Nik entzun dut gidoian zen jarrita 34 urte dauzka, katu sarrenak. Bai, hori bai. Patriziak be, 34 urte dauzka. Eta hola 3 puntutxo, mesedez. Hau da, katu izango bazinen. Bueno, kontua da... Barraskioa jango nitxun. Nire hilo baketa esaten dutela ikatzeri, 4 bizitzak eratzen zaizkila. 6 aldiz erori da ja balkoitza. Koitxaua. Bai, eta honainik hor jarraitzen dut. Eta guk ere jarraituko dugu, zuekin, barraskilo batzuk prestatzen orain. Utzeu jasotzen pixat eta oindatuz. Esan dakoa, niretzako gaur saioa bukatzeko, tristura ni bakarrik jateko, barraskioa burginon erara. Baina, gustatzen bagatzu, hobeto zutzako lan, geixa hau. Bueno, burginon erara, kontatu gizu nola ingo ditun, baina oso errazaga, hemen ditu barraskio goziak, tipulatxa, baratxuria, perresilla, gurina, besterik ez du ezer behar. Eta nola ingo duen? Ointxo esango izu. Baratxuria, tipulatxa eta persilla txikitu eta gurinarekin hasi. Atera barraskioa beraien oskoletik eta ipurdiak kendu. Oskolei gurin pixka sartu barruan, jarraian gorputza eta azkenean gurinarekin tapatu. Labeko erretilu batean jarri eta 200 gradutara 8 minutuz erre. Hoxe bakarrik. Hoxe, ozta. Besteak saltzan eta asko zerrexagoa dira, baina, bueno. Eta hauek erositut, egositakoa saltzen dituzte, eta ibili naiz hemen, ja ateratzen, eta ipurdia, hemen dago da, ipurdia atzekaldea da, bukaeran da ona. Bai. Nik etxean guk ez ditugu inoiz ateratzen da, ipurdi ez dietkentzen dana jaten dugu beti. Baina, bueno, finerara joan da, horrela iten da. Eta nik dauzkal lagun bat, iken duela hau, baina gero betegarri moduan, makai hau ere sartzen dio.
Betxu. Bai. Osa, barrazkia eta makaiaua. Bai, sartzen du, barraskioaren gorpuz guztia, gehi makaiaua, eta ero gurinarekin tapatu. Hori, batitzu zaukin aban komunian. Bakaiauak eta barraskioak. Zer daukate? Lehen garizuma garaian, pila bat jaten ziela hori arragixan ordez. Arragixan ordezko. Bai, gaur egun, egisa da bakaiaua dela erregia, baina pasan garai bat, barraskioa be asko erabiltzen zala. Bai, eta nik enekiena da, barraskio antzai da munduko kultura guztietan jaten den zerbait. Bakizu batzuk, beikia ez dute jaten, bestea txerrikia ez dute jaten, bestatzuk untxiak ez dituzte jaten, saldiak ez. Karakolak leku danatan. Barraskioak, karakolak, leku guztietan jaten den zerbait bada, eta egia da, ez da berdina gu nola jaten dituen hemen Euskal Herrian, ez dira berdina ere, Errioxan jaten dituzten moduan, Errioxan, bai, egia da, muki gutxiago daukatela hemen baina nik, Errioxan ikusita daukat, baratzean hartu, lurra holan kendu pixat, baldin baugete, plantxa gainera bota. Eta barrura? Eta hola, nahi, eta barrura. Ostras, hausarta izan bida. Bai, ni badakiz zer kosta, etxean egiten ditudanean, badakiz zenba denbora pasatzen ditudan horiek garbitzen, mukigabe ateratzeko, eta horiek, gero, botatzen duten muki guzti hori, agian gero delikatezen bada, Igual bai. Auskalo, baina nik gaurkoz, baina, Frantzian, Errioxan jaten die barraskiluak, eta igual, estatu mailan jan izango die edo itxura egongo da noixian behin jateko, baina Frantzian hortan da, oso ezaguna, eta eurak urtero ekoizte dituzte 30.000 tona barraskioetan. Eta gisa da, zuk gaur egun norbait ezatetutzasunean barraskio batzuk jan bitxut, igual hemen Euskal Herrian bai itxen dira gehiago, solan saltzan, eta baina, beste norbaitxi... Katalunian badaukaten neko tradizio baita, barraskio jateko, bai. Betxu. Baina, Frantzia etorten gatzu burura, ez? Zuk ontxe zigorreko indala gutxin zauen eiteben nahieran badaukotzue eskuragarri, honek azenario, patata eta barrengorriak burginon erara. Eta ontxe bai, egin biditzu barraskioak burginon erara, baina naiz eta eskualde berdinetik etorri, ez, burginon, hau, ez da errezta, ez dauka zerikusi. Ez. Ez aragia burginon erara edo barazkiak burginon erara badia holan saltza lodi batekin, gixatu baten. Gixatu bada, eskenean bai. Eta hau, eskualde berdinekua, baina gurina, tipulatxa, perrexila, eta karakolak. Eta baratxuria. Gazta, honekin egiten da, azkenean, hau gainean sartuko diguna, hone zaporea emango dio, baina honena. Eta ez dauka beste inongo misterioik, hor, gurina daukatolan pixka pomada eran jarrita. Bai. Jarri ditut horre perrexilako jarrakada bat eta erdixetu eta gutxiora era, tipulas bat jarriko diogu, txiki moztuta, eta baratxuriakin berdinengo, gurinarekin hasi, eta hau izango da, gorputzekin, beraragiarekin batera, betegarri moduan, erabiliko duguna. Eta hor, lehen erromatarrak aipatu ditugun hortan, pasta eta ez da izer da, ez da izen bat, antza, lehenengo astegiak eta barraskioenak erromatarrak izan ziren, astegiak izan zituztenak, barraskioak azteko. Gure aitak izan zuen proiektu bat, eta jarri zituen hango baserrian, baratzan bai, baratzen zer janitxotu dena honek. Gero letxuga dena kanda. Baserrian jarria ben, holako itxitura bat, eta teiak, beraienek, eta teian azpitan da lokartzen zi, eta han izan genituen, da etxerako azkenean, guk etxerako itxura beti izan dugu jasotzeko eta hori, eta... Eta honak? Bestia bezalakoa. Bai. Ereinotza eta jartzen zuen holan pixkat, baina ezien ematen berezi jaten ez ezer, zeukatena, ziela gure baratzeko sobrak eta, karo, haitile baratzetik bizi zienez, hor letxuak eta kanpoko ostu itxuzienak eta horiek eta dana sobran zeuen guztia, batzu lehen txerri ematen zieten, gukean barraskiloi botaten genien. Eta, baina, niko alrebesa di, beti juten die nahi beharreztien tokitara, eta iskutatu iten die, eta haitak teia jartzen zizkienan azpien jartzeko, baina honen nahiko rebelde, eta... Ez jaken teiari gustatzen. Ez, eta, hortik bizitzeko harmonik ez zeukala argi dago, baina, esaten zuen, baina jasotzen ibili beharren gero hor, urtero jaten ditugunez gabonetan, hor izango ditugu, eta... Da zenbat irauzun proiektuak? Urte pare bat. Ez da gutxi. Eta, teia horiekin txakurren dago txabolen edun. Eta bisto?
Bueno, piper beltz pixka botako dugu hemen. Jasangarrixa. Eta Bai. barraskiloak zerekin lotza ditugu, beti. Ze ezaugarrekin. Askartasunakin. Bai, ezta, moteltasunakin, lasaitasunakin, astiro ibiltzen die. Slow food. Slow foodaren bebai logotipoa, barraskilo bada, azkenean horrekin erlazionatuta dauz, ez? Eta hori oso garrantzitsua da gastronomian, esparruan. Azkenean, badu alde batetik, motel kosinatziak emoten dutzu hori beste xarma bat eta beste testura bat janarixai, eta bebai motel jatia. Hori da motel edo behintzat ez dakit kontzientziakin jatia, ez? Askotan nik ikuste jende pila bat, askar jaten, zuk. Nik oso askar. Bai. Askarri. Baina zutik edo jarten zara behintzat. Bakarri banao, etxean bakarri banao, beti gauzak, hiru gauza batera egitea gustatzen zait. Eta bakarri banao, bestela ez, bestela eseita. Baina zu bakarri zauz, ez ara jarten? Ba, segun. Gauza egiten banao, hartu, palatera jartu, gauza egiten noa, jaten oz, altzatzen naz, gero ez da izan. A ver, dan gozadakin olan. Ez dakit, lasai egotia, bakarrik zure platera. Baten bat utzi dut hemen atara gabe, frogaiteko, Bai? bueno, ordu holan, eta kurba honek kurba nolan egin du, eta kentze zaiona da, azkenean, bueno, behitu, barruan gatu zaio. Ipurdia, bueno, gure txian esan dago, ipurdia ez zigu kentzen. Eta horrela, danak ustu ondoren, bakeren goituna lehengo gurin pixkatekin bete, eta gero, gorputza sartuko ditu, eta ero gurina berriro. Eta hemen patri jarri dut, hau jarri dut azkenean, Gatza. da gatza, gora begira, zen nahi duana, beroa, beste labek, geratzen zu nahi bezala. Orduan hau gatza da, geldi egon daitezen horre, egon behar diren tokira begira, hau da, labearen goikaldera begira. Ideia, apuntatzeko. Baina, bueno, bai, ni jaten nagoenean etxean bakarri banao, 3 gauza batera egiten egotenez. Babetxo. Hori... Ez da bapeona. Ez, Urrengoan, ez, gomendatzen dutzut, Bai? lasai hartzia. Bueno, kurina, pixka bat. Gorputza. Hala, sartu barrura. Venga, txiki. Hain. Hala. Hain. Hola, sartu. Ura atara. Pixka bat. Horrela, estali. Nik hau bakarriko lan ogi txigorki batekin bai. Eta, jak. Batzuk hemen ardotxuri pixka behai botatzen dute. Holan, ondo alda nahi dugunakin. Baina bai, berdena, hasieran kurin pixka bat, eta ero, hola. Esan dagoan, elagunak egiten du hau, baina makaia hauekin. Eta makaia holan zati bat gordinik ketua, Ez, gordinik, oza, gezatutako makaia haua, eta egiten du, atara, ipurdia kendu, gero sartzen du gorputza, gero makaia busketa bat, eta ero gurina. Eta horrela, egiten ditu, etxeko guztientzako. Eta badago itxerik holan, nire kasuan, eskatela barraskioak gustatzen horrek. Barraskioak ondo txikitu gurinakin nahazita horrek sartu? Bai. Ez? Osa, zer ez duzu nahi zuke guztia? Barraskio ez Ezer. Bale, inaldana, eta jakitea nahi duzu errezeta horrek barraskio. Ez probabil. Orduan gaz, zaiak jartzen diazu, baina, bueno, egun ematen notuko zai zerbait, eta gero saioaren bukaeran, esango izut, Uiene. bizire da, hola? Hori da zure baserrekoa. Eta esango izu bukaeran, Patri, barraskioa sartu ditut boloñesa hortan. Itxeingo zeniak egero? Hombre, bueno, kontratuan hor jartero ez da zurekin aurkeztu biotela programea da, erremediorik eskaten geratuko. Bueno, utzi guzue guri hauek betetzen jutea, eta esan dakoak gero, 8 minutu, 210 gradutara labera jungo dira, eta horiek pasada gero, etorreko nahiz nire astatzera zuen aurrean. Nire moldatzen ni guante hauekin, Ni gehiago naiz betiko... Trapue. Ega... Bueno, hemen dauzkazue, gure barraskilloak burginon erara, eta... Esan barren zuna. Honek zela jaten die horrekin, ez? Bai, hau ez da honetarako, bez? Hau da fondu. Fundi. Itxeko, baina, txotxak ibili naiz topatzen, ez ditut aurkitu, eta
Zako, bero. Zeo una, Patri! Ai, enbidixa emondo ez dazu, eh? Venga, Bello, nik Saporia. abajo. Saporia, dauka perresiana, baratxuria, eta horren saporia dauka, eta gurina. Nik egia da esan, barraskilloarena ez dio gehiago hartzen. Oso goxuak, Patri makorria bezala, eta bihar beste bi errezeta gozo, biak dastatzeko. Hasta azkenera arte, hau da bihar arte. Agur!